Kaixo, orain idazkera algebraikarekin beste ariketa batzuk egingo ditugu. Orduan, geziak esaten digu zein den jokaldia, dorrea, batera. Vale, uste dut komentatu nuela azalpeneko bideoan, konturatzen bazarete, euskeraz gabiltzanean dorrea da. Eta gaztelaniaz gabiltzanean erregina, dama. Orduan, argi izan behar dugu ze hizkuntzatan dagoen idatzita, gure idazkera edo gure partida, eta da horregaitik ere, gomendatzen dute larribiltzetan eta letrak erabili berrean, iruditxoak erabiltzea. Bigarren adibidea. Hiruko peoiak B lagun jaten du ez ba, orduan A zutabeko peoia delako, B lau eta B laun jan egiten delako biderketa ikurra. F bateko dorrea, E batera. Hemen ikusten dugunez, A bateko dorrea ere joan alko litzateke E batera, beraz, dorreak desberdindu egin behar ditugu. Zutabe desberdinetan daudenez, zutabe adieraziko dugu, beraz, dorre F, E bat izango litzateke, jokaldea bidazteko era. Hemen jokaldi berezi bat dugu, beltzek enroke laburra egiten dute. Enroke laburra zelan idazten zen, 0-0. Eta luzea irurekin ez ba. Kasu honetan, enroke laburra denez, holan utziko dugu. Hemen aprobetatuko dugu komentatzeko, ikusten baduzue, diagrama bakotzaren alboan laukitxo bat dagoela ez ba. Batzutan laukitxoa beltza da, beste batzutan zuria. Konturatu zarete zer nahi duen esan laukitxo horrek, norentzan da den. Orduan, liburuetan adibidez, ariketa liburuetan, era batean edo bestean, jarriko du norentzan da den. Eta laukitxo edo borobil zuria edo baltza jartzea da gehien erabiltzen den era. Zurientzan da. C biko dorreak, C zortzikoa jaten du. Beltzentzan da. Dorrea, G batera doa. Beltzentzan da berriz ere. F6ko pioiak pauso bat aurrera egiten du. Zutabe berdinean mugitzen denean peoia, simpleki adierazten dugu peoia ze laukitara iristen den. Kasu honetan, F5. Dorrea A batera doa. Berriz ere, bidorra dira, A batera iritsi daitezke, bidorreak, beraz, desberdindu egin behar ditugu, ez ba? Orduan, kasu honetan, dorre C, A batera. Esan dugu, zutabe desberdinetan daudenean, zutabearen
izkia erabiltzen dela. Baina, de bat a bat ere ondo legoke. Naiz eta gehien erabiltzen den modu hau den, posible denean, hau ere egokia da. Honek zer adierazten du, lehen goilaran dagoen dorrea dela A batera doana. Gogoratu, hau erabiltzen genuela, bi dorreak zutabe berdinean daudenean. Beraz, zutabe berdinean daudenean, ezin dugu zutaberen letra erabiliz orduan erabiltzen da, ilalaren zenbakia. Zaldi zuriak H bosteko gudaria jaten du. Z bider H bost. Egin ditugu lehenengo bederatzi ariketak. Enroke luzea da hau ez 0, 0, 0. Gorengo jokaldia, berezitasun badeko. Gogoratzen zareten zelan adierazi. Anderea F8ra. Eta zer gertatzen da F8an? Sak ematen duela, ez Beraz, gehi ikurra ere jarriko dugu. Beltzen txanda, dorrea, B3 laukira mugituko da. Berriz ere beltzen txanda, gudariak, G bosteko peoia jaten du, G, maiuskula, bider, G bost. Zergatik lehenengo G izkia maiuskulaz, pieza adierazten duen izkia delako. H zutabeko peoiak, pauso bat aurrerantza. H bost. Eta orain, zein da ezberdintasuna, peoiak alboko pisago jaten duela orduan, zelan hartzen gara, lehenengo adierazten dugu, peoia ze zutabetan dago, H zutabean dago ez bider, G lau. Ez zutabeko peoiak, pauso bat aurrera, ze laukitan amaitzen du peoiak, E-lau. Beraz, E-lau idatzita, jokaldia idatzi dugu. Gudariak pauso bat atzerantza emango du, gudaria beraz, ze laukitara doa, B3 laukira. Eta, azken adibidea, Anderea, orain Anderea da, B3 laukira doana. Honekin amaitu dugu beste 18 ariketa hauek. Orduan, nahikoa ikusten dut, nik gomendatzen dizuen dozean behin zuen partidaren bat apuntatzea. Eta hau praktikatzeko beste era bat izango litzateke, bai revista bat hartu eta revistako partidak jarraitzea edo interneteko web orri baten edo partidaren bat aurkitu eta fijatu zelan doazen jokaldiak
idarten. Agur.